Audacity'gaz MP3an edo gordetan ikasiko dugu. Horretarako lame fitxategia behar dugu eta Audacity bertan, Audacity karpetan bertan gordeko dugu. Kasu honetan hemen gordeta dago. Orden, zabalduko dugu Audacity. Hasi, programa guztiak, eta hemen aukeratzen dugu Audacity. Euskera, ok. Bueno, orain egingo duguna da grabatu proiektu txiki bat, froga bat, adibidez. Hau, froga bat da, eta fitxategi bat MP3an gordetzeko baino ez da. Vale? Bueno, grabatu dugun proiektua MP3, WAV edo OGG bere kapa eta efektu guztiekin azken fitxategi batean gorde nahi badugu egingo duguna da. Horretarako, joango gara, fitxategia eta hemen daukaguz aukerak. Esportatu WAV gisa, MP3 edo OGG. OGG formato aske eta zabalik da. Normalean gure erreproduktoreak ez du zabaltzen, ez duelako kodek hori. VLC playerrak ostera bai. Guk kasu honetan gordeko dugu MP3an. Orduen, emango dotzago, baina esango dozku non nahi dugun gorde, adibidez, idatziko dugu froga. Eta emoterakoan, agertuko jako alako lehiotxo bat, bai? MP3 kodifikadorea bera instalatzeko eskatzen dozku. Orduen galdetzen dugu, lameen DLL orain kokatu nahi dozu, baietz emango dotzagu. Horregatik esportar erabiltzen dugu, baina lehengo aldiz eta bakarrik lehengo aldiz lameen DLL kokalekoa eskatuko dozku. Gero ja ez. Orduan gu joango gara, eta emango dotzagu kokalekoa. Ordenagailua, disko lokala, artxibos de programa, Audacity bertan, eta hemen dago artxibori. Ireki, eta orain agertzen jaku lehiotxo hau. Horrek esan nahi du, ja, izenburua, artista edo nahi dugun guztia, emon da, ja, grabatuko dozkula formatu horretan. Bai?